Irun herriko 3 gurutze eta burdin labeetan egin dugu hitzordua Inaxio Esnaolarekin. Herriko burdina atari digitaleko arduraduna da bera. Euskal Herriko heavy metala ardatz duen egitasmoko kidea. Heavy metalaz, honen garapenaz, gaur egungo osasunaz, eta webguneaz aditu gara luze eta zabal. 2002 urtean saleratu zen lehen aldiz herriko burdina atari digitala, eta heavy metalaren inguruan euskera zegoen utxunea betetzeko asmoz sortu zen. Herriko burdina da Euskal Herriko heavy metalaren ataria. Ja dagoeneko duela 18 bat urte sortu zen, 2002an, beraz 18 urte beteko ditu, azaroan, eta egia esan gabezia baten ondorioz sorturiko webgune bat da. Azken batean ikusten genuen, hainbatek, heavy metalak baduela tradizio bat Euskal Herrian, eta naiz eta mugimendua ez den oso euskalduna, bere sortzetik, 80. hamarkada hasiera ingurutik, egia badaudela euskaldunak eta badirela heavy metal zale euskaldunak. Eta ikusten genuen Euskal Herriko taldeek behar dutela leku bat, babestuak izango zirena, nabarmenduko zirenak, eta horregatik sortu zen herriko burdina. Euskara ez da Euskal Herriko heavy metal mugimenduaren hizkuntza ofiziala, ziurrenik, baina euskarazko metal talde asko daude, egon dira, sortzen dira oraindik ere, eta euskara ere bada lurralde honetako heavy metalaren hizkuntza, ez? Eta pixkat ere hori aldarrikatzeko sortu zen herriko burdina, eta euskara hutsean mantentzen da. Heavy metala eta heavy metalaren ingurukoak dira atari digitalaren bizkarrezurra. Musikak gainera oinarria berez klasikoa du. Ezaguna da, oso dokumentatua dago, eta berez heavy metala badakigunez 70. hamarkada inguru horretan joan zen egituratzen, sortzen, eta hortik aurrera abiatu zen bere zuhaitza, ez? Azpiadarrak, asko dira, sustraiak batzuk izan, eta gerora loratuta beste hainbat adar atera dira, eta azpigeneroak asko ditu heavy metalak, ez? Jarrokari loturik ere badago, eta gerora heavy metalari dagokionez noski, badauzkagu erritmo batzuk gordinagoak direnak, eta beste batzuk akaso melodikoagoak, beste batzuk modernoagoak. Hor joera desberdinekin eta heavy metalaren evoluzio naturalarekin sortu dira azpigenero horiek guztiak, ez? Eta egia esan asko dira, oso zabala da metalaren unibertsoa, eta beraz, talde asko daude, eta bat egin dute ere Euskal Herriko hainbatek, batez ere kanpotik etorritako joera horiekin. Heavy metalak ordea askotariko adarrak ditu, eta bide horretan azpi genero ugari dituen musika mugimendua da honakoa. Heavy metalak dituen azpi generoak asko dira, baina, pixka bat historikoki izan den evoluzioa jakinda, nolabait atzetik datorkiona proto-heavya edo jarroka litzateke, gerona jarrok gisara gelitu dena, eta ere evoluzionatu duena, glam metalaren garaiarekin, eta batez ere hildo estatu batuarrarekin, baina egia da heavy metalak gerora izaera melodikoa izan duela, bizkorragoa izan duela, pisutsuagoa izan duela, eta hor sartu ditzakegu heavy metala bezala, speed metala, thrash metala, power metala, eta gerora ja gauza joan zen muturrera egiten, ez? Eta hor ditugu death metala, black metala, ja sartuko ginetek beste estilo batzuetarantz, non nahazten diren beste joera batzukin, egia thrasharekin ere, hardcorearekin den bezala, greencorea, edo kasu honetan brutal death metala, eta hor bakoitza dauzka bere izaera eta bere 20.000 etiketa, eta gerora dauzkagu joera berriak, ez? Nu metal deritzona, eta gaur egunera etorri den metalcore pixkat ere elkartzeak, ez? Metala eta beste estilo batzuk. Zan daitezkenak hasi popetik eta hardcorera, edo punkera, edo folkera, alegia, abaniko oso zabala eta beraz estiloak asko dira, eta egia da, etiketetaz hitz egiten denean jende asko galdu egiten dela metalari dagokionean. Euskal Herriko heavy metalaren osasuna ona da Inaxio Esnaolaren esanetan. Garai oparagoak bizi izan dituen arren,
egun gauza interesgarri asko egiten ari dira gurean. Euskal Herriko heavy metalaren osasuna asko aldatu da, baina etengabe nik uste dut bizi berritu, eraldatu, transformatu egin dela garaiaren arabera. Beti junda berandu, beti kanpotik etorritakoaren atzetik eta hamarkada batzuk pasata, baina egia da gaur egunera etorrita, bere garaian heavy metalak izan gaztelaniaz edo euskaraz izandako zona hori galtzen joan dela, eta gaur egun behintzat, esango nuke, bi adar edo direla, edo bi joera direla indarrean bereziki daudenak. Batetik handago muturreko metala, nahiko underground mailan mantentzen dena oraindik ere, baina nik uste taldeek ere lan hori egiten dutela, mantentzeko eremu horretan, nahiz eta iristen diren munduko hainbat txokotela, eta Euskal Herrian bai black metala eta death metala oso presente daude, thrash metala ez horren beste. Thrash metalak ez dakit zergatik ez du izan horren besteko, jarraipena, bai zale aldetik, baina ez taldeak sortu direlako estilo horretan. Eta gero bestetik handago joera bat, egiten duena bat belaunaldi gazteagoekin, ez? Bere garaian nu metalarekin batera, hainbat metal talde komertzialago edo sortu ziren ere hemen, euskaraz egiten zutena batzuk, beste batzuk ingelesez, beste batzuk gaztelaniaz. Baina gaur egun metalcore, deathcore, betire hardcore eszenarekin bat egiten duten doinu metalizatuak edo direla gehien jarraitzen direna gazteen artean, ez? Eta orduan, bi adar horiek, ez? Batetikan muturreko metala eta bestetikan modernoagoa dena edo metalcore, deathcore eta halako estilo freskoagoak esan ezagun. Hala ere, heavy metalak ez du toki askorik ohiko komunikabideetan. Zaletu ugari izan arren, prentsak ez dio kaso askorik egiten mugimenduari. Heavy metalak oraindik ere hedabide orokorretan duen lekua, ez dakit ze filtroetatik pasatzen den, baina kenduta betikoak edo eta bere garaian irrati formula jakin batek edatu zituenak, ez die nolabaiteko aukera ematen besteei, ez? Hor beti izango dugu Zutagar, izan dela aitzindaria, Euskal Herriko heavy metalaren historian, euskarazko lehendabiziko taldea, euskarazko heavya sortu zuena, nolabait, eta beraiek bai izango dute beti lekua hedabide orokorretan, ez? Baina beste askok, salbuespen batzuekin, ez dute, ez? Eta bate pentsa dezake, ez? Agian gaur egun heavy metala ez da lehen zena, ez? Eta asko jetxi da edo talde kopurua ere nabarmen gutxitu da, baina ez da horrela. Egon badaude, zaleak dituzte, diskoak argitaratzen jarraitzen dute, kontzertuak ematen jarraitzen dute. Gertatzen dena da, hedabide berezituetatik kanpo, hedabide orokorretan, noiz behinka elkarrizketaren emate baterako da, edo aipamen bat disko atera dutela, edo zerbait berezi egin behar dutela, baina bestela ez dira existitzen eta egia esan pena da, baina, horrela da, tamalez. Euskarazko heavy metalaren loraldia 80 hamarraldiaren hasieran izan zen, eta ugariak izan ziren garai horretan sortu ziren bandak. Egia da Euskarazko heavy metalak hainbat loraldi izan dituela, Zutagarrek ireki zuen bide bat, eta gerora etorri ziren beste bi belaunaldi, ez? Hor dugu ezaguna 100 kilora agertu zen, Latzen ere agertu zen, eta gerora belaunaldi bat irrati formula batek lagundu zuena, hor sortu ziren Irio, Zasgar, Tira. Egia da hor bazegoela, ez dakit babes bat edo behintzat lagundu zuela, ez? Euskarazko heavy metala behintzat zabaltzen. Gerora egia da, Euskarazko heavy metalak berak utzi duela, ez? Jetxira bat azken urteetan eta Zutagar erreferente izaten jarraitzen du, eta beste 3 palau talde dituzte inguruan, zaude gehiago, ez? Eta egia da euskaraz, eta metala lotuta, gerora egia da sortu zirela hainbat talde, beste joera batzuetan, izan, metal berrixeagoa jorratuz, edo thrash metala jorratuz, edo muturreko metala jorratuz, hor, euskara eta metalaren arteko harremanak gerora jarraitu du, ez da bakarrik euskarazko heavy metala izan, klasikoa alegia, baizik eta gerora azpigenerotan banatuta euskarak presentzia mantendu du, eta gaur egun esango nuke muturreko metalean badirela talde indartsuak euskaraz abesten dutenak, eta beste hainbat azpigenerotan ere.
Herriko Burdina atari digitala atal ezberdinetan banatua dago. Agenda, erreportajeak, disko kritikak edo bideoak. Atari osatua eta bizia da Herriko Burdina. Albisten atalean, Euskal Herriko heavy metal taldeen egunerokotasuna jasotzen da. Disko berriak, zerbait berezia, aipamen bereziren bat, talde kiraldaketaren bat, informazio nahiko osatua eta hori da azken batean jasotzen dugu. Elkarrizketak atalean mamia jorratu nahi da, zen euskal taldeek badute zer kontatu eta taldeei aukera ematen zaie beraien artikalpen berrien inguruan hitz egiteko. Bideoklipak asko egiten dira oraindik ere, eta metal taldeek ere oso presente dute hori, disko berri bat ateratzen duten bakoitzean, eta horiek jasotzea oso garrantzitsua da webgunean. Agenda atalean Euskal Herriko taldeen kontzertuez aparte, nazioartekoenak ere badaude, eta une honetan esango nuke metalari dagokionez agenda osatuena dela. Kritiken atala garrantzitsua da Herriko Burdina atarian, metal taldei buruzko kritika gutxi daudelako, eta Euskal Herriko taldeen kritikak Herriko Burdinan topa daitezke. Erreportajen atala dago, eta atal horretan hasi gara dagoeneko historia egiten pixka bat, eta hor bada erreportaje bat bereziki gure aitzindariak izenekoa, hasi garelako pixkanaka Euskal Herriko heavy metalaren historia dokumentatzen. Taldeen atalean informazio sinplea dago, taldearen izena, estiloa eta esteka lagungarriak, zeren interneten gaur egun gehiena topa daiteke, eta gida azkar eta sinplea da. Herriko Burdina sortu zenean argi zegoen musikari batek talde bat sortzen den bezala webgunea sortu zela, hobby bat bezala, zaletasun bat bezala. Eta beraz, proiektua babesteko urte asko pasa behar izan dira kamiseta ateratzeko, baina atera da eta momentu honetan kamiseta hori eskuratzea da Herriko Burdina babesteko modurik onena. Laster 20 urte beteko ditu atariak, eta aurrera begira ekimen interesgarriak dituzte buruan. Aurrera begira, dagoeneko hasi gara aztertzen, dokumentatzen, Euskal Herriko heavy metalaren atariak baduelako erronka polit bat, hasieratik, eta da Euskal Herriko heavy metalaren historia jasotzea dokumental batean. Aspaldiko ideia da, webgunari oso lotua, eta webguna bera ere hasi da gure aitzindariak izeneko erreportajearekin, Burdinola irratsaioaren bidez podcast berezitu batzuekin, dokumentatzen zeintzuk izan ziren aitzindariak, zeintzuk diren talde berriak, zer nolako jarapena izan duen Euskal Herriko heavy metalaren historiak, eta erronka polit hori etorkizunean dago jarrita eta ea iristen garen.